Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Gaur beste maila artistiko bat, baina plato anai batena bakarrik, ni jai. Hau maila artistiko oso motza da, baina oso divertikarria iritu zitzaidan. Noski, zuriak berrindu egin behar du. Peoi lasterketak eduta doka, zel nabizi beltzak kobratuko bere peoia, baina hala ere berdinduta da. Zen da lehenengo mugimendua, paradogikoa den zaldia F3. G bat lokia babestuz. Beltzak bakarrik aukera doka, zaldia F3, eta orain lasterketa. A6, G2, A6, G bat dama, A8 dama, baina kritikoki jake da. Hemen bakarrik dama G8 jokatu daiteke eta hemen dator magia. Dama E8. Zergatik da dama E8 magia? Dama E8 eta gero errege itota da. Baina eta hemen dator zatite bertegarriena. Zergatzen da beltza enpeinatzen baldin bada irabastea. Eta bere zaldia mugitzen baldin badu. Adibidez, zaldia H-lao. Orain, galduko du. Dama E5 jake da, bakarrik dama G6 jokatu daiteke, eta dama G6 eta gero, jake matera. Espero dut kusatu izana, eta horrengo bideo batera arte.